Bueno, garaia zen holako bilera bat egiteko, ez? Guk beti pentsatu dugu oso garrantzitsua dela biktimeekin harreman onak edukitzea eta harreman onak edukitzea edukitzeko hasi behar zara bilerak edukitzen eta eurekin hitz egiten eta nik uste dute garrantzitsua dela olako bilerak egitea. ba ez dakit, bitxarongo dugu berak zer esaten duen, guk oso kritikoak izan gara e, bake planari buruz, eta Jonan Fernandez eta Eusko Jaularitzak egiten duen politikarekin. Ez dugu egiten burruka horrekin, ba, uste dugu lako gai garrantzitsua delako, eta horrez ba, bueno, beti saiatu gara eskatzen gobernuari adostasuna bilatzeko, ez? Adostasuna talde politiko guztiekin eta nola ez, baita ere biktima guztiekin, ez? Eta bueno, gaurkoa horretarako balio badu, ba ongi etorria. izango da gure aldetik. guri ez digute galdetu, eta esan behar da, jaularitzako izendapen bat dela. Alde horretatikan guk ez daukagu ezer esan behar, ez? Eta haintzane zenarrok nik ezagutzen dut le, pasadan legealditik eta bere konpromisoa giza eskubideekin beti argia izan da. Berarekin pasadan legealdien harreman ona eukinuen lankidentzan egon ginen e, abuzu abusu polizialen biktimen dekretua aurrera eramateko eta alde horretatikan harreman ona daukate aintzan ezen arrorekin, baina bere papera ba, aztertuko dugu ba, bueno, ikusi, ikusten dugunean, ez? eta horrein hasi berria da bere postuan, eta valorazio politiko bat egiteko ba, beharko dugu ba, hilabete batzuk pasatzea, eta bere akzio politikoak ikustea, ez? nondik nora eramaten duen eh, politika erakunde horretan. Behar bada bai, eh, baina hasi berria da ez, eh, ikusiko dugu nola, nola doan, baina egia da eh, egon garela eh, urte asko oso aldenduta, politikoki eta harremanetan bi alderdiok eta bueno, bi gaur arte ba, urbilduago gaude hitzarmen e, bat sinatu genuen e, bi eta harreman harremanak ba, oberat, obea, obeagoak direla gaur egun orain lehen baino ez Orduan, alde horretatik ba, behar bada e, aro berri bat e, zabal daiteke hemen e, Euskadin bi alderdien arteko ba, bola, ulermenagatik, ez? Bai, bueno, e, pasadan aste artean egon ginen bilduta bi alderdien esekutiboak eta klima politiko positibo bat ikusi genuen gure aldetik. E, mai gainean ipini genituen alderdi biok e, ba, olako printzipio programatiko funtzezkoenak guretzat, eta hori partekatu zen, eta bueno, hortik aurrera, e, esan genuen, e, ba, negoziazioak lurraldeka egin behar zirela, eta baita ere herrietan, e, erri, ez? udaletan eta alde horretatik kan, ba, bueno, orain momentu honetan hori egiten ari dira, e, biltzen e, te, lurraldeka eta herri herri ez, eta ez dut jaso ezer e, kutsu negatibokin ez, orduan suposatzen dut dana ondo doala eta ikusiko dugu nola amaitzen den eta noiz ez. Bueno, eskenik ez dut uste Euskal Alderdi Jeltzaleak hori alako marra gorri bezela edo gauza baldintza, izinezko baldintza bat bezela ipini duela gainean eta nire aldetik ez da marra gorria baita ez da ere, hau da, e, gaur egun ari garen e, negoziatzen eta ez tabaidatzen eta itsegiten dira foru aldundiak eta udalak. Hori da egiten ari dena, eta legebiltzarrean badaukagu akordio bat, sinatuta 2008an, sozialistak ari gara betetzen akordio hori. Eta harremanak onak dira, eta normala izango litzateke, ba bueno, e, gobernuak partekatzen batziren e, foru aldundietan eta udaletan harreman horiek e, oberantz jotea, ez? Baina hori ez du esan nahi nik Ez duela ez dudana egingo oposizioa legebiltzarrean, Nik oposizioan nago nire taldea eta nire alderdia Eusko Legebiltzarrean oposizioan dago eta oposizioa egiten jarraituko dugu eta proposamenak egiten jarraituko dugu eta zertan adostuko dugu? Ba bueno, hori da e, talde guztien lana eta nik ikusi dudana e, urte hauetan izan da Eusko Alderdi e, Eusko Jaurlaritzaren aldetik ez direla egin inolako Esforzurik eh, adosteko eh, taldeekin ez eh, talde parlamentarioekin eta hori beharrezkoa da zuk nahi baduzu eh, adostasunak lortu legebiltzarrean ez bakarrik legeekin, baita ere gainontzeko planekin edo estrategiakin edo abar, eh, Zuk behar duzu eh, lan bat egin eh, talde parlamentarioekin hori lortzeko eta hori ez da egin Gaur arte ez, orain emetik aurrera saiatzen e, badira hitz egiten gehiago, e, lan talde batzuk egiten e, talde parlamentarioekin, ba bueno, hori hobetu egingo da, baina normala da. Ez e, akordio honetik e, etorri behar delako, baizik eta bizitza parlamentarioa beste bide batetik eramaten bada, ba emaitzak ezberdinak izango dira orain arteko. Or, orain arte lortu diren ezberdinak Bueno, e, araban ari dira hitz egiten bi ejecutibak. Nire alderdiko idazkari nagusia, Cristina Gonzalezek eta beste Xavier Agirrek beste aldetik, ez? Orduan, oh. ez dakit azkenean e, nola amaituko diren negoziazio hoiek, baina guk e, bi alderdiok E, itxegitan ari gara e, egonkortasuna bilatzeko arabako gobernuari, ez? Uste dugulako garrantzitsua dela egonkortasuna lortzea legealdi honetan, ez bakarrik udalet e, udaletan baiztaire aforu aldundietak, ez ezin da ahaztu foruan aldundiak e, daukatela tresna fiskala euren eskuetan eta tresna fiskala da garrantzitsuena politika publikoak egiteko e, krizialdi honetan, ez. Horretar horregaitik pensatzen dugu, ba bueno, egonkortasuna e, balio oso garrantzitsua dela gaur egun eta saiatu begara lortzen. Bueno, hori galdetu behar diozu Eusko Alderdi Jeltzaleari eta gainontzeko alderdiek guk bakarrik hitz egiten ari gara Alderdi Jeltzalearekin, e, ba bueno, begonkortasuna eta politikari buruz hitz egiteko eta esan behar dugu eta esan beti esan dugu, esan dut nik ere azken egunetan, guk ez gaudela inoren frente baten, inoren aurka ez, en, guk nahi, nahiago dugu bilatzea aldeko politikak ez, eta akordioak egiteko politikak egiteko. Orduan, ez dakit zer nolako planteamenduak egiten ari dira e, gazteizen ez, e, nik e, EH Bilduri kurioso, kuriosoa da esatea, EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak e, azkenengo mandato honetan, gazte izen, egon dira laguntzen maroto jaunari alkatea izateko, ez? Egon dira edo babesten aurrekontuak, edo adosten eurekin e, estrategio diren e, azpiegitura garrantzitsua gazte izen. Hori, ibili dira egiten alderdi jeltzaleak eta e, EH Bilduk gazte izen. Guk aldiz, egon gara oposizioa egiten maroto jaunari gure, nire taldea gazteizen izan da oposizio egin duen bakarra. Orduan, guk argi daukagu e, zeintzuk di, zein diren marotoren politikak, ez? Baina guk ez dugu e, frenterik e, nahi, baizik eta akordioak politikei buruz. <hazitzen ditut> bueno, nik uste dut e, gazteizen eta araban, eh, mapa politikoa askoz ere fragmentatuagoa geratu dela e, hauteskunde eta gero, eta oso zaila da, eta puzle hori osatzea, ez? Nik hori ikusten dut. Eta uste dut, gertatzen ari dena momentu honetan, eta ez dakit zenbat egun ibiliko gara horrela, da dena oso irekia dagola, ez? Eta hor daudela alderdi batzuk, ba bueno, mm, denbora guztian enredatzen, ez? Orduan, nik uste dut, orain dik oso eh, denbora, oda, oso prematuroa dela eserrez eh, konklusio bezala ateratzea ez. Bueno, e, eh, guk eh, ikuspuntu berbera badaukagu politiketan, ban, normala izango litzateke e, babestea, ez? Bata besteari babestea. Hombre, guretzat e, lehentasunak din, denak dira, ez? Batez be Gipuzkoan e, nik uste dut jendea nahiko e, bueno, nahiko argi egin duela hauteskundetan autezkundetan eta eskatu duela aldaketa, ez? Eta guk parte nahi dugu izan aldaketa horretan, ez? Bueno, hori guk eh, irekia utzi dugu. Pentsatzen dugu e, eh, koalizio gobernuak onak izango litzatekela eh, aurrera eramateko eskerreko politikak argi eta garbi eta, eta guk hor egotea politika horiek aurrera eramateko, baina eh, Hori esan behar dute azkenean negoziazioetan daudenak, ez? Eksekutiba bakarrik marco orokor bat e, finkatu dugu eta eurak izan behar dira azkenean hori erabakit, erabakitu behar dutenak. Marco, orro, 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 orro. Izan dira printzipio programatikoak. Hortan, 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 hortan dira. Hortan Nafarrako politika beti interesatzen nau, ez? E, baina egia esan e, oso argi hitz e, egin dutela Nafartarrek, eh? eskatu dute aldaketa. Eta eta nik uste dut aldaketa e, eman behar dela Nafarroan, baina Maria Txibitek baita ere idazkari nagusia, nire alderdiko idazkari nagusia Nafarran argi esan duela EH Bildurekin ezin duela itxartu eta ez duela, ez duela babestuko olako gobernu batek. Bai e, argi dauka usue barkosekin e, ba, bueno, alako kimika ona daukala eta harremanetan e, daude hori badakit, baina ez dakit nola amaituko, nola amaituko den ikusita iruñako alkatea, alkatetza izango dela EH Bilduk EH Bildurentzat, E, geroa bairekin, babesarekin, ez, orduan, ez dakit nola maituko den. Gukargi esan dugu, esan dute, eh, nafartarrek, e, eh, nire alderdiko nafartarrek eh, usueri bere, euren babesa daukatela, baina eurak ez dutela e, babestuko EH bilduren gobernu, gobernu bat, ez. Ez dak, baina ez dakit gehiago. Ez da nire alderdia eta ez dut ez, ez daukatien informazio gehiagorik sentitzen dut. <laughs> bueno, e, egia da e, aldaketa politiko bat eman behar dela erki, aldiren erkidego guztietan, ez? Eta hortan gaude sozialistok eta hortan dago Pedro Sánchez. E, orain irekidea leio leio bat e, Espainian, e, orain dire orain dela de la urte e, mapa osoa iaia ia urdina san, eta e, orain daukagu ba, oportunidade bat gorriz pintatzeko mapa hori, ez? Eta hortan dago alderdi sozialista hitz egiten Podemosekin, Ciudadanosekin eta bueno, ba Balentzian adibidez, konpromis baita ere dago hor, Balearesen mapa nahiko zabala dago, baita ere hiru alderdiak daude hor hitz eh, egiten alderdi sozialistarekin ba aldaketa emateko eta nik espero dut mapa gorriz eh, tintatzea eh, ekaina honetan, ez. Bueno, hor hortan daude, ez? Eh, hitz egiten eh, alderdi sozialista eta eta Podemoseko arduradunak Pedro Sánchez oso argi eta garbi irabaziko du eh, primariak, eh, alderdi sozialistaren primariak. Ez dakit eh, norbaiteke norbaitek aurkeztuko den, baina argi, argi dago Pedro Sánchezen lidergoa oso indartuta dagoela alderdi sozialistaren baitan, militanteen artean eta baita ere simpatizanteen artean, ez? Orduan alde horretatikan eh, laiko lasainago eta uste dut gainera Pedro eh, dela gure hautagai honena urrengo hauteskundetarako. bueno, nik uste dut beste alderdi bezala dala, alderdi berri bat, e, ikusi beharko dugu, ze politikak defendatzen dituen e, batzorde nagusietan, ze orain arte bakarrik, e, ba bueno, oro kortasunak entzun dietez, hori zehaztu behar da, eta, ba, bueno, boskatu beharko dute gauzak e, batzorde nagusietan, eta hor joko politikoa sartzen da eta bueno, akordioak eta desakordioak emango dira gainontzeko alderdi bezalakin, ez? Dekabero, da, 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 da. Bueno, ba, guztietan, ez? Guk daukagu akordio bat alderdi jeltzalearekin, enplegu eta sustapen ekonomikoari buruz, zerbitzu publikoei buruz, eta agenda politika bati buruz, baina gainontzeko gaietan e, guk eskuak azke da, dauzkagu e, oposizioa egiteko, baina gure oposizioa ez da e, oposizioa e, gauzak e, bertan bera e, usteko, ez, baizik eta proposamenak egiteko, eta hortan gaude guk proposatu genuen orain dela bi urte adibidez etxe bizitzaren legea, eta orain aurrera aterako dugu datorren astean, EH Bildu eta EUPEIDeren botoekin, eta oso lege garrantzitsua da, naiz eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta Eusko Jauraritza eta Alderdi Popularra kontra ibiltzea, ez? guztiz e, ipintzen du Euskadi lehenengo postu batean Europa mailan eta benetan paradigma aldatzen du guztiz hemen e, etxe bizitzaren konzeptua, eh? kontzeptu soziala sartzen da e, zuzen zuzenean eta niretzat aurrera pauso oso garrantzitu da. Or, or, gai, haue, hauek bezala e, jarraituko dugu eramaten legebiltzarrera oposizioaren ba, bueno, papera egiten, ez? bueno, uda pasatagero, gero, e, eh, kompromisoa daukat, lurralde historikoaren legearen aldaketa eh, proposamen bat aurkestea, eta nola ez, eh, aldaketa proposamen horretan, fiskalidadearen eh, gaia eta legebiltzarraren papera eh, fiskalidadean, E, ba, bueno, badauka bere lekoa proposamen horretan bai e, badakizu eta badakite entzuleek e, alderdi sozialistaren e, proposamena beti izan da e, legebiltzarraren papera e, euskal politikan ardatz zentral e, bat bezala eta nola ez fiskalidadea da tresna, daukagun tresna nagusiena gure autogobernuan eta gure ustez legebiltzarraren papera garrantzitsuagoa izan beharko litzateke. bueno, guk beti esan dugu autogobernuaren sakontzaren aldekoak garela eta eskumenen blindatzearen aldekoak baita ere, ez? Sufritu genuelako batez be gure etapa, gure gobernuaren etapan, e, ba bueno, e, suntzitzea, e, Espainiako gobernu, gobernuaren aldetik e, gure eskumenak, Baina baita ere daukagu proposamen askoz zabalago bat eta da Espainiako konstituzioa aldatzea eta aktual, aktualizatzea, ez? Eta alde horretatikan guk pentsatzen dugu gauzabiak biak eh, elkar lotuta joan berko litzatekeela. Ikusik beharko geniztuzke, bai, bai beharrezkoa da eh, aldatzea eta hobetzea eh? gero autogobernoa hobeto funtzionatzeko eta ez emateko gaur egun ematen diren eh, ba, bueno, eskumen zanpaketak eta hainbat eta hainbat gauza finantziazioaren aldetik baita ere ordenatu behar da Espainiako mapa hainbat eta hainbat gauza eh, ordenatu eta hobetu beharko litzateke eta hori bakarrik egin daiteke konstituzioa aldatzen ez eta sozialistok daukagu proposamen bat mai gainean eta nahi genuke, ba bueno, posibilitate hori, aukera hori zabaltzea datorren legealdian se Alderdi Popularra Mariano Rajoyren gobernuak oso argi e, esan du ez duela eta eh, itxegin nahi. Hortaz, legealdi honetan espero dugu datorren legealdian, ba bueno, gehiengo ezberdinak eukitea kongresuan eta ba bueno, hori bermea ematea. Bueno, guk federalismo proposamen bat ipinido dugu mai gainean, baina bueno, gainontzeko alderdiak, e, gai dira beste proposamen batzuk e, ipintzea, ez? Federalismoa e, terminologi bezala problema bat da, ba gu, guk ez dugu hortaz e, burruka egingo garrantzitsuanak dira federalismoen tresnak e, martxan ipintzea, ez? hori da behar duguna Espainian ordenatzeko hobeto erkidegoen funtzionamendua eta erkidegoen erlazioak Eh, gobernu zentralarekin. Eh? hori da, e, eh, hobetu behar duguna. Baina ideia idei guztia kongietorriak eh, izango dira, eta nik uste dut denon ahotsa entzun behar dira, dela Madrigo kongresuan olako eztabaida zabaltzen bada.